Fourieren transformatuaren kalkulu baten adibidea egingo dugu. Edo ematen digute funtzioa eta eskatzen digute zein den funtzio horri dagokion Fourieren transformatua, edo aldrebes ere, izan daiteke, ematen digute zein den funtzio baten Fourieren transformatua eta guri eskatzen diguten funtzio hori kalkulatzea. Eta esate baterako hori da kasu honetan aztertuko dugun adibidea. Demagun, kasu honetan ematen digute, la funtzio Fourieren transformatuen adierazpena, AK hori. Hementxeako funtzioa, hementxe hau da, K0 da, edo zenbaki erreal bat, eta hementxe agertzen da K minus K0-ren balio absolutua. Beraz, horrekin ziurtatzen dugu, nola K infinitorantz, zeroantz dihoala, bai K negatiboa eta K positiboa den aldean. Interesatea da edozein kasutan ere, halako funtzio bat ematen digutenean irudikatzea. Batez ere ikusteko ze ezaugarriak dituen funtzio hori. Hasieran igual ematen du denbora galtzea dela, baina gero igualez, era horretan posible ematen digu funtzio hobeto ezagutzea, eta gero zeo zer egin behar izan ezkero funtzio hobeto ezagututa egin alizatea. Bueno, beraz, kasu honetan ematen digute funtzio Fourieren transformatua eta guri eskatzen digutena da fx kalkulatzea. Bueno, horretarako argi uki behar duguna da f eta a-ren arteko erlazioak. Dira Fourieren transformatuen arteko erlazioak. Hori da behar duguna, ez gehiago. Hau da, funtzio bat badugu eta a-ren funtzioan jarrita hau izango dugu. Beraz, a-ak ematen digu funtzio hori jartzea funtzio jarri alizatea uin lauen kombinazio linear bezala, edo guri, edo AK funtzio ematen digute eta AK kalkulatu alizateko erlazioa hause dugu. Bueno, kasu honetan AK ematen digute eta F da kalkulatu behar duguna, beraz, hau da erabili beharreko adierazpena. Beraz, gure burua izango da hementxe dagoen integrala egitea. Ea ba, az gaitezen integral horrekin. Fx dugu berdin bat zati rho bp integrala minus infinitotik infinitora eta hemen jarri behar dugu eber minus alfa k minus k0-ren balio absolutua eber kx. Diferentzial k. Bueno, halako balio absolutu bat daukagunean interesantea da separatzea. Integral hause, minus infinitotik k0-ra eta geroz k0-tik infinitora. Ea ba, hori egiten badugu, bizatitan banatuko dugu goian daukagun integrala, lehenengo minus infinitotik k0-ra, eta hori egiten badugu, orduan hementxe daukaguna positibo izateko k0 minus k jarri barko genuke, beraz, minus k0 minus k, eber ikx, diferentzial k barkatu, gehi bat zati rho bp, integrala orain k0-tik infinitora eber minus alfa eta orain bai, kasu honetan k0 baina handiago denez, orain k minus k0 jarriko dugu. Eber ikx diferentzial k. Bueno, hementxe dagoen integralak egin behar ditugu eta horretarako pixka bat txukunago jarriko dugu, hortxe dagoen integral horiek. Ea ba, horretarako hementxe dagoen eber minus alfa k0 kanpora aterako dugu, eber minus alfa k0 zati rho bp integral minus infinitotik k0 arte eber k jarriko dugu geratzen zaiguna era honetan alfa gehi ix bezala diferentzial k gehi eber alfa k0 zati bp ren erroa integral k0-tik infinitora eber k ix minus alfa bezala jarriko dugu diferentzial k. Bueno, orain egingo dugu alde bakoitzan daukagun integrala eber minus alfa k0 zati rho bp. Hementxe daukagun azken finean da esponentzial baten integrala. Eta badakigu zein den esponentzialen integrala. Esponentzialen integrala dugu esponentziala bera, eber k alfa zati ix, eber alfa k bider alfa gehi ix, zati, alfa gehi ix. Beraz,
Hementxe jarraitu dugu, hementxe goian, euki genezaken posibilitatea da esponentziala kosinu gehi isinu bezala jartzea, eta gero sinu esponentziala eta sinuekin dagoen integrala egitea. Baina askoz ere zailagoa da, era horretan adirazita. Askoz errazagoa geratu zaigu, esponentziala mantentzea, gero esponentzia honekin lotzea, eta naiz eta goian daukagun koefiziente hauz irudikaria izan, berdin dio, azkenean, esponentzia honi dagokion integral bezala manipulatu egin dezakegu. Hori bai, integral dituen mugak dira minus infinitotik K0 eta K0. Eta gero daukagu bestaldetik eber alfa K0 zati erro BP integrala K0 integrala ez, integrala hori egin ezkero, orduan aurrekoarekin geratzen zaigun bezala, orduan esponentziala integrala dugu, eta hori egiten badugu, daukagu eber k ix minus alfa zati ix minus alfa, eta hori dugu, orain mugak dira, k0 eta infinito. Hori bai, orduan, aztertzen badugu, orduan mugak hemen, K0rekin zuzenean ordezkatuko behar dugu, eta gero minus infinitorekin ordezkatzerakoan, hementxe agertzen da, eber minus infinito, gero zenbaki bat alfa hori positiboa dana, zezanik ez, bestela hau esplotatuko luke, eta orduan hementxe geratzen zaiguna da, hau K minus infinito denean, 0 geratzen zaigu. Beraz, bakarrik kontutan hartu behar dugu, K berdin K0-ren balio duenean. Eta K0-ren balio duenean, ikusi nola hemen agertzen da, eber K0 alfa, honekin simplifikatu egiten dana, beraz, alde honetatik bakarrik geratzen zaigu, eber IK0 x, eber IK0 x, zati erro BP, bat zati alfa gehi ix. Eta gero bestaldetik, egiterakoan, gehi antzeko gauza bat. Baina, hemen geratzen zaigu, eber k infinito denean, k minus alfa agertzen denez, berriro 0 bezala, 0-ran zijoa, eta bakarrik geratzen zaigu K0-ren eragina. Horan daukagu, minus hemen kontutan hartu behar dugu, geratzen zaigula, minus, berriro ere hementxe agertzen den eber alfa K0 ometik datorrenarekin joaten zaigu, eta hemen geratzen zaigu eber K0 IK0 x zati ix minus alfa. Beraz, hau manipulatzen badugu, orduan geratzen zaiguna, barkatu hemen beste basati erro BP dugu, eta orduan, hau manipulatzerakoan, eber IK0 x zati erro BP kanpora ateratzen zaigu, eber IK0 x zati erro BP kanpora ateratzen zaigu, eta orduan bakere geratzen zaigu bi hauen arteko, bi zatik eta hauen arteko kenketa, eta hori egin ezkero, bi alfa zati alfa karratu gehi x karratu geratzen zaigu. Beraz, lortu dugu, hau da, beraz, daukagun funtzioaren, f funtzioaren adierazpena. Beraz, ikusten duzuenez, hementxe goian agertzen, aurrean agertzen den esponentzial honetaz gain, baita, hementxe agertzen den funtzio lorentziarra deitzen zaio, neurri handi batean, alfaren inguruan zentratuta dagoelako. Bueno, orduan, eman digute kasuetan zein den A, beraz, Fourieren transformatua, eta guri eskatu digute kalkulatzea zein den Fourieren transformatu horri dagokion F-a. Eta kalkulatu dugu, eta hau da lortu dugun. Horretarako, ikusten duzuenez, oso gauza simplea dugu. Buruan euki bar dugun gauza bakarra da, Fourieren transformatuei dagozkien adierazpena, esponentzial hori. Eta esponentzial hori garatu egin behar.